Kaixo, ongi etorria ezezaguna aurkitzeko bide bat ikusiko dugu, baina kontuan hartu ezezagun bakarra izan behar dugula. Isa bakarra. Bi baldin baditugu beste bide batzuk erabili behar ditugulako. Orduan, lehenengo 5 hauek egingo ditugu, kutsatxoekin, eta gero ja cover-up erabiliko dugu beste lauentzat. Hasiko gara. Ezezagun bat, isa, bidar minus bi, da 10. Orduan, bide bat izan daiteke kutsatxoa erabiltzea, ezta? Horra izango litzateke ezezaguna bidar minus bi, horra da, ezezaguna bidar minus bi, emaitza da 10. Nola jakin isa? Hau da, zatiketa. 10 zati minus bi, minus 5. Horra, hemen izango litzateke isak balio duela minus 5. Guazen ikusteak, minus 5 bidar minus bi, plus 10. Ondo dago. Bigarrena, zatiketa bada, horran berrireko dugu honekin. Zerbait, zati minus 5, horran zerbait, zati minus 5, hemen jarri bat dugu, zerbait, zati minus 5, minus 3. Nola jakiten dagoekoa, bekoak bidertuz. Minus 5, bidar minus 3. Zeinu berdina dutelako, atatzen da, plus 15. Horra izango zateke, isa berdin, 15. 15 zati minus 5, da minus 3. Urrengoa, zatiketa, berriro erabiliko dugu lako bat. Minus 20 zati isa. Horra bako dugu. Minus 20 jarri bako dugu goian. Zati isa behan, da 5. Nola jakin zenbaden isa, zatiketa egin behar dugu. Minus 20, zati 5, minus 4, horren isa da, minus 4. Urrengoa keketa bat da, horren beste mota bateko kutsatxoa erabiliko dugu. Dela, bekoa batutzen dira, eta goikoa ematen du. Horren, hau zer da, hau da minus 3 gogoratu, Horren, minus 3, ken isa. Orduan, kenketa egiterakoan egiten da. Goian jarri minus 3, ken isa, eta hemen da, 4. Nola jakin isa? Kendu behar dugu. Minus 3, ken 4. Badakizu ezta? Bihurtuko dugu batuketa. Horra jarriko dugu. Minus 3, gehi, bere aurkakoa. Lauren aurkakoa zein da? Minus 4. Zein da emaitza? Minus 3, gehi minus 4. Bia negatiboa dira, negatibo gehiago ditugu, ezta? Minus 7. Horren, honek balio du, minus 7. Eta azkena, zerbait gehi minus 8, horren, kutsatxoa horrelako izango da. Zerbait gehi minus 8, ematen du 5. Zer izango da isa, kenket egin behar dugu. 5, ken minus 8, jarriko hemen. 5, ken minus 8. Bihurtuko dugu batuketa. Badakigu, jartzen dugu 5 gehi. Eta zein da minus 8 aurkakoa? Plus 8. Oan arresa ez da, aurresagoa da. 5 gehi 8 egin behar dugu. Hau komplikatuagoa zen. Horren zen bada, 13. Horren jarriko dugu, isak balio duela 13. Eta hau errepasatuta, hasi gaitezke cover-upekin. Hemen dugu lehenengo ariketa. 12 zati parentesi artean isaken 5 berdin minus 2. Ea zenbat balio duen isak edo ez ezagunak. Horren ze gertatzen da hemen? Jakin behar dugula zein den eraiketa nagusina. Horrekin bitan banatzen du. Orduan banatzen du zatiketak. 12 eta bestetik dugu hau. Horren izango litzateke. 12 zati zerbait minus 2. Horren erabiliko dugu kutsatxoan. Eta jarriko dugu. 12 zati zerbait, 12 zati ez dakigu, da minus 2. Zenbat da, zatiketa egin behar dugu. 12 zati minus 2 da minus 6. Iten dugu horrela. 12 zati minus 2. Da minus 6. Orduan, hau, isaken 5, da minus 6. Eta orain, bai, ja kutsatxoa egiten dugu, eta jakiko dugu emaitza zein den. Zerbait, ken 5, orduan da, isa, ken 5, keketa, berdin minus 6.
Nola jakiten da isa? Ba, adresa ez da, biak batuta, bost gehi minus 6. Hori izan bada, minus bat. Horan, isa izango litzateke minus bat. Eta, erantara, lehenengo ariketa egina dugu. Orain, bigarren egingo dugu. Zein da eraiketa bitan banatzen duna? Gogoratu behar dugu, kenketa dela nagusiena, honek bitan egiten du. Hau da, zenbaki bat, zerbait bider lau, hau da bat. Eta da beste bat. Orduan bitan egiten du. Ez da hau dena bider lau. Orduan, kenketa da nagusiena, azkena egiten dena, honek banatzen ditu bitan. Kenkizuna eta kentzailea. Hau ondo egiten jakitea oso importantea da. Bitan banatzeko. Orduan, jarriko dugu, kenketa delako, horako kutsatxoa. Eta esate dute, 10 ken zerbait, orduan da, 10 ken zerbait, ezakiguna, da 22. Nola jakitzen badera, behin marko dugu, 10 ken 22. Ego du beti bezala, bazpere, ez dakit badakizun ondo egiten pausorik gabe, ez? Zuzenean, 10 gehi minus 22, izango zateke minus 12. Orduan, jarriko dugu, ez dakiguna, tapatu duguna, isa bider lau, dala minus 12. Eta orduan hau, ja, oantxe bukatuko dugu ezta. Jarriko dugu horrelako kutsatxoa, eta da, zerbait bider lau, orduan, isa bider lau, da minus 12. Zer egiten da? Zatiketa ezta. Minus 12, zati lau. Minus 12, zati lau. Hori zebat izango ditzateke. Zatiketa egiten dugu, dela 3, eta zeinuak desberdinak dituztelako da negatiboa. Horren, isak balio du minus 3. Eta horrela maitza ditugu, lehenengo bi jarduerak. Ariketa honek zaitasun handiagoa du. Horren, has gaitezen, zein da azkena egin behar dena, zein da denetan nagusiena. Ba, izango ezateke, kenketa hau. Honek bitan banatzen dut, aurrekoa eta atzekoa. Aurrekoa badakigu 3 dela, atzeko dela estatzen dut. Horren da, 3 ken zerbait da 7. Horren, hori dengo duana. 3 ken zerbait, da horren da, 3 ken zerbait da 7. Horren, nola jakin daiteke hori izan baden? Begiten da, 3 ken 7. 3 ken 7, jarri dezakegu horrela, aurkakoa jartzen dugu, eta horren da, minus 4. Horren, ez ezaguna, hau, 14. Ken isa zati 5, hori da, minus 4. Horren, zein da azken egingo duguna? Ba, ez da, kenketa hau, ze goian dago, zatiketa da nagusina, hor bitan banatzen du, goikoa eta bekoa. Horren, guk ez dakigu goikoa. Zenbakitzailea, izenatzailea badakigu. Horra ingo genuke eraontara, kutsatxo hau. Zerbait zati 5, horren da, zerbait, ez dakiguna, zati 5, da, minus 4. Orduan, hau bai dela resesta, egin behar da biderketa bat. 5 bider minus 4. Nola, aurkakoak dira ikurrak jartzen dugu, minus 20. Orduan, hau, 14. Ken isa, da, minus 20. Jarraitu ezagun, kenketa bat da, horra jarriko dut horrela, eta da, 14 ken zerbait, horra jarriko dugu, 14 ken momentuetan ez ezaguna, zenbat da, minus 20. Horra, ze jarri beharko dugu, ba, 14 ken minus 20, 14 ken minus 20. Eta ken minus, badakigu dela, batu aurkakoa, 20. Horran da, 24. Horran, isak balioko luke 24. Eta horrela maituko genuke, 3. jarduera. Irakorriko dut, 20 zati isa bider minus 3 ken 4 da berdin minus 16. Jakin behar dugu, isak zenbat balio duen. Horran, hemen azken eraiketa zein da? Zein da azken egingo duguna? Ez da zatiketa eta biderketa, baizik kenketa da. Horrek banatzen du bitan. Aurreko guztia, kenkizuna eta kentzailea. Horren, hori da ingo duguna, kenketa bat.
zerbait kelau, orain hemen jarko dut, zerbait, estali dudana, kelau, zenbat da, -16. Orain, batuketa bat egin behar dugu. Lau, gehi -16. Bueno, neko horreza da, ez da? Lau positibo eta 16 negatibo, ditut 12 negatibo. Orduan, hau dena, estali dudana, da -12. Horrean dator, gauzei zailena. Begira, hemen dugu zatiketa eta biderketa. Zein da azkena egiten dena? Pentsatu ondo, zer da azkena egiten dena? Ba, biek ditelako nagusitasun berdina egiten da lehenengo ezkerrekoa eta gero eskubikoa. Ezkertik eskubira. Orduan, zer estaliko dugu? Lehenengo egiten dena. Hau da, azkena ez da estaltzen. Orduan, estaliko dugu hau. Ze hau azkena egiten da. Orduan, horrela hasiko gineke. Biderketa bat da. Orduan, jarriko torrela. Eta da, zerbait bider -3, orduan, zerbait bider -3, zenbat da -12. Horra hemen, neko horrezia ez da, zatiketa da, -12 zati -3, -12 zati -3, zeinu berekoa dira, horran positiboa hartzen da, 12 zati 3, lau, horran, aldena, 20 zati isa, izango zateke, lau. Azkeneko orain txigera, zatiketa bat. Horran, jarko dugu horrelako berriro. Eta da, 20 zati zerbait, kasutan isa, 20 zati isa, da lau. Zer egin behar dugu? Zatiketa bat, 20 zati lau, 5. Horran, horrela amaituko eduke ariketa. Egindako lana lagungarria izan zaizulakoan beste bat arte. Agur?